Eguerdion, Erraniko landare errubi zelaitik gaur urriak 16, Espainiako ohorezko mailako jardunaldia dago jokoan, atzotik hasita, eta jakina, Erranik bere partida izango du, ez nolanahikoa gainera, izan ere, Kataluniako Sanboiana taldea hartuko du 5 minutu barru hemen landare zelaian. Bero pikin bat esan dezakegu, giroari dagokionez, udazkeneko eguraldi ohikoa, haizerik handirik ez, bintzat, arrastorik ez dago. Zelaia ere berdegunea oraindik belar berdez ongi hornitua, eta esan bezala, 4. jardunaldiko norgehiagoka izango dugu Leicester batean, hemen zelaian. Hasieratik bi taldetako 15koak emango ditugu, aldaketa dexente iragartzen dugu Hernani, baina lehenbizi eta beti bezala kanpoko taldeari emango diogo lehentasuna. Sanboiana taldeari, Sanboiana iazko txapelketa lehen fase regularrean behin nahiko ona egin zuen, 6. postuan amaitu zuelako, 10 punturekin, eta gaur bisitan dugularik hemen Hernanin, esan behar dugu, iaz 4. amaitu zuen, 79 punturekin, eta lehen esan dudan bezala. Aurtengoz, oraindik 4 partida jokatu direla, Sanboiana taldea 6. postua da 10 punturekin. Hortaz, iaz 4. fase regularrean, eta pentsa, gaur oraingoz, partida jokatu gabe dagoela, 3 partida jokatuta, Sanboiana 6. da. Hernani berriz 10. postuan da, 3 partida jokatu ditu, eta alde nagusia da, Hernani 2 puntu dituela, eta Sanboianak 10 dagoeneko. Sanboianak jokatutako 3 partidetatik 2 irabazi ditu, eta 1 berdindu. Eta Hernanik 3 jokatu ditu, eta 3 galdu, baina badakizuke igarrizko puntuei esker, defentsako puntuei esker, 2 punturekin da. Hortaz, esan dezagun, Sanboianaren 15koan lehen lerroan, Josep Balsatore, Mikel García eta Amirane Txitxua. 2. lerroan, 4 zenbakierekin Liam Micheli eta 5 zenbakierekin Oriol Pujol. 3. lerroan, ezker hegalean Pietro Amadeo Moreski, eskuin hegalean Ruben Sanz eta 8 zenbakierekin Giltza, Lionel Afaese Tauli. 9, joko antolatzaile esango nuke uztartze erdia, Héctor García. Eta 3 laurdenetako lerroan, joko zabaltzailea Brad Truesdale, ezker hegalean 11rekin Javier de Orbaneja, lehen erdia Matenga Baker, 2. erdia Federico González, eskuin hegalean 14 zenbakierekin Nil Baró, eta gibelean 15 zenbakierekin Albert Milan. Ordezkoak, Jori Vincent Petit, Paolo Ragazzi, Joaquim Delga, Alex Palomo, Joan Campius, Marc Villar, Jeremy Berger eta Nicolas Francisquelo. Hori beraz, Sanboiana taldean, entrenatzailea Lewis Dean Williams, eta Hernani dagokionez, hauxe izango da gaurko 15koa, gehi ordezkoak. Lehen lerroan, azken orduko aldaketarekin, Lander Meaza hariko da ezker arroin, nolabait Insausti Intxetaren ordez, 2 zenbakierekin orpokatzailea Einar Arratibel, uste dut hasieratik hasten dela lehen partida dela, Einar Arratibel, eta eskuin arroin Eneko Noriega, 2. lerroan, 4 zenbakierekin Ander Gutierrez, eta 5 zenbakierekin Beñat Iradi. 3. lerroan, lehen partida astapenetik, Kepa Mijangos, 6 zenbakierekin, eta eskuin hegalean, 3. lerroan, Mikel Perez, eta 8
giltza, hirugarren lerroko giltza, Jon Otxotorrena. Ustartze erdia, Matin Collado, eta hiru laurdenetako lerroan, joko zabaltzailea, 10 zenbakiarekin, Pello Perez, ezkerre galean, Igor Etxeberria, erdiak Iraiz Garmendia eta Anar Tolosegi, eskuine galean 14 zenbakiarekin Aitor Lukas, eta Gibeleko 15 zenbakiarekin Igor Genoa. Entzun zuen bezala, txaloak ikusleek jotakoak edo emandakoak, eta bi taldeak zelaian daude. Ordezkoen lekuan, Hernanin, Jokin Uzkudun, Jon Intxausti lehen esan dugun bezala Intxeta, Iñaki Otxotorrena, Mikel Imaz, Iñaki Leonet, Iban Moreira eta Iker Fuentes entrenatzaileak, Patri Polidori, Jon Iraola, Jon Intxausti Intxeta, eta hoi osatuz, esan dezagun, epailea, Luis García Mon izango dela. Eta laizter batean, erdiko marran dira Sanboianakoak eta epailea ohartarazten partidu astera doala, eta lehen baloia edo sakea, erdiko sakea, Sanboianak egingo du. Hain zuzen ere, Albert Milanek egin du sakea, eta Hernanik ongi jaso du baloi hori. Aurrelarien burrukatxoa, Mikel Perezek orain baloia ongi eman du, baina dirudienez hemendik ez badu ikusi ongi ere, aitzin pasea egin du Hernanik, eta uztartze geldoa, beldioa, aipatutako epaileak adierazi duena, Luis García Monek. Zelaiaren erditik 15 metrora edo, Herraniren zelaian, uztartze bildua beraz. Eta, ohikoa denez, 9 zenbakiak, uztartze erdiak, Hector García sartuko du baloia, eta pentsatzen dut partidan zailtasuna handia izango dituela Hernanik, Sanboianak aurrelari sendoa dituelako, behar bada, Herranikoekin alderatu da, pikin bat pisutsuagoak, baloia ongi atera dute Sanboikoek, baina Hernanik errekuperatu du, berreskuratu du, zelai erdiko 10 metroko lerro horren parean dira, eta berriro Sanboiana berreskuratu baloia, ezkerre hegalera jokatu nahian, eskura, uztartze irekia ongi irabazi dute Sanboikoek, eta orain baloia eskuetan zutela, lakaje bortitza egin dute Hernaniarrek hain zuzen ere, Hector García uztartze erdia plakatu dute, baina ondorioz, jokaldi horren ondoren, epaileak García Monek zigor kolpea adierazi du Hernaniren kontra, zelai erdiko lerro hori baino atzesiago, Sanboianakoen zelaian, eta ostikoz bidaliko du Hector Garziak kanpora, beraz, han euskaraz bizi mintza egin praktikatu batez ere Hernanin jartzen duen pankartapean izango da eskasa, alboko sakea, eta Sanboianak jarriko du jokoan, beraien txatzelako zigor kolpea aldekoa. Partidan zehar emango ditugu xehetasun batzuk Hernaniko 15koari dagokionez, baina oraingoan jarrai dezagun jokoa, alboko sakea ongi irabazi dute Sanboianakoek, eta orain Matenga Bakerrek, Zelanda Berriko jokalariak tartea bilatu nahian aurreratu taldea, Sanboi taldea, orain eskura jokatu du Hector Garziak, eta bigarren, hirugarren fasean Sanboianako jokalariak. Orain hirugarren lerrokoen jokaldia izan da, Lionel Afaese Tauli, eta orain eskura jokatzen Arroñarekin, Josepe Balsatororekin, ezkerre galean, ensego lerrutik 10 metrorari dira jokatzen Sanboianakoak, Kataluniarrak, eskura zabalduz, fase bikaina Mantenga Bakerrek, baina ez dute asmatu jokaldia burutzen, jokaldia amaitzen ez dute asmatu Kataluniarrek, eta alboko sakea eskasa Hernaniren zelaiaren 20 metroko lerroan. Beraz, momentuz Sanboianak darama edo hartu du partidaren agintea, jokalariekin eta hiru ordenetakoekin uztarketa, momentuz behintzat ez da emankorra izan ensegi dagokionez, baina erasoan aritzeko bai. Eta orain beraz, baloia Hernanik jarriko du jokoan, albokoan,
Eta ozta lortu dute eskuz jotzea, baina gainean daude kataluniarrak, orain 15 metrora, erraniko ensegulerroren 15 metrora, eta ostikoz defentsa egin beharra izan du Igor Genuak, baina harrapatu dute baloia bikain Sanboianakoek, defentsa zorrotza erranik, eta ozta pasea lortzea, pasea ematea lortu dute, Nil Barok orain baloia, defentsaz inguratuta dago, eta ea rekuperatzen oso ongi, erraniko jokalari berreskuratu Marin Collado ezkerrera Lander Mezarekin, Mikel Perez orain baloia eskura jokatzen. Ostikoz jotzea erabaki du, eta gainean daude orain Sanboianaren zelaian, eta zigor kolpea adierazi du. Hernaniren alde defentsa ona egin dute Gipuzkoarrek, eta horren ondorioz, 25 metro Kataluniarren erasoa ongi defenditza lortu dute, eta baita baloia urruntzere orain Pello Perezek, Pello Perez saiatuko da ostikoz, pesatzen dute alboko sakera botako dela, egoera ona delako, eta alexia egin du zuzenean, eta eskasa alboko saka izango da, 22 metroko Sanboianaren, 22 metroko lerroaren parean. Lehen aldiz, Erranik lortu du baloiaz jabetu ondoren, Sanboianaren zelaian aritzea, 22 metroko lerroan, eta ikus dezagun, uztartze geldoa adierazi orain epaileak, Sanboianaren alde. Nonbait zigorkopeak zure alde izaten direnean aukera dago, albokoak eta albokoa edo uztartzea eskatzeko, eta momentuz uste dut okerrezpanago, horregatik erabaki du Sanboik uztartze geldoa bideratzea edo uztartze geldoaren bitartez baloia jokoan jartzea. Hector García baloiaren jabe, Zubitxotik edo tuneletik sartu du, eta bi aurrelari multzoak erori egin direnez uztartze horretan. Momentuz ez da inoren kontrako zigor kolpea adirazi, ez du adirazi. Epaileak García Monek, eta beraz errepikatu egingo da, Sanboiana baloiaren jabe, biztan da, eta esan dizugu Sanboianaren zelaiaren erdiko marratik 15 metrora, errekaldetik izango da uztartze hori. Esan dizuegu Sanboianak jokalari pisutsuak dituela, eta momentuz bai uztartze geldo honetan behin ongi agindu du, eta baloiaren jabe dira, hirugarren errogokoak baloia maneiatzen ari dira, bultzaka Sanboi, eta txistera moduan egin du hain zuzen ere Lionel Afaese Taulik pase hori atzealdea, eta Hernaniri jokoz kanpoko zigor kolpea adierazi dio. Jende pitxin bat hurbildu da landare, ez da beteka da handi horitakoa, baina kontuan hartuta Sanboi talde indartsua dela, jendea pixka bat animatu da udazkeneko egun momentuz behintzat erdi tarteka eguzki ateratzen da, baina hodeiak ere badira, landare zelaiaren gaina 7 minutu partida hasi zenetik, eta markagailuan Usunako berdinketa dugu. Agintea pitxin bat gehiago Sanboianak, baina Hernanik biztan da partida osoan egin beharko duen bezala, defentsa zorrotza eginez, eta tarteka baloiak berreskuratuz. Eskasa orain hirugarren lerroko Rietro Amauro Moreskik hartu du, baina berreiro defentsa ona Hernanik. Ikus dezagun baloia zeinen alde egiten duen, Hernanik aurrelariek indarra handiz dihardute, partiduan, Zankotxoz defensa ostika da, edo erasoko ostika da, segunda non dagoen baloia, uztartze irekia Sanboianak jasoko dena, aurrelariekin, hain zuzen ere Liam Micheli Zelanda berrikoa, jokalari, laupa bost jokalari ditu Zelanda berrikoak, Sanboianak, orain esate baterako, azkeneko ostika da, Sanboianakoaren azkeneko ostika da, lehen erdiak jodu mantengabak errau ere Zelanda berrikoa da,
zorionez Igor Genua, gibeleko jokalari hernaniarrak jaso du baloia, eta urruntzea lortu du, ikusten duzen bezala irudietan. Urrundu du baloia, eta beraz, Sanboianaren zelaian, erdiko marratik 10 metrora, Mikel Garziak jarriko du jokoan baloi hori. Jokalari guztiak hilaran jarrita, eta 8an bukatzen den jokaldia adierazi du. Ongi jaso du Lian Mikelik, Lian Mikeli ere Zelanda berriko da, 1,88 zentimetro, kasi 2 metroko mutilpuska, eta baloia eskuan darabilte. Ongi sartu da Lian Mikeli, eta eskura jokatzen eskuinaldera, errekaldera zuzen ere. Aurrelarien joko, kanpoan geratu dira Mikeli eta Rietro Amadeo Moreski, bigarren edo hirugarren fasean sartzeko, hala ere, zanko zurruntzea erabaki dute kataluniarrek, eta ongi jaso du Aitor Lukasek, Igor Genuari, Igor Genuak defensako ostikada goitikakoa, baina bikain jaso du Amirane Txitsua. Hala ere, baloiaren jabe eginda Brad Suezdale, eta berriro aurrelarien arteko borrokan, eta zigor kolpea eskua sartzeagatik, Hernaniren aurka. Eskua mozteagatik, apropos iruditu zaio epailari, eta ondorioz Sanboianak aterako du baloia. Baloia zabaltzeko asmoa zuen Sanboianako jokalaria, baina Hernane uste dut beñatida izan dela, lehenago oso seguru, baina eta baloi hori, pase hori apropos mozteagatik, zigor kolpea, kataluniarrek agetara jaurtitzeko erabakia hartu dute, hain zuzen ere, uste dut bere talde horretako ostikoz jaurtitzailea, Albert Milan saiatuko dela ostikatzen edo sartzen. Gogora dezagun, gaur laugarren jardunaldia dela jokoan, eta atzo partida batzu jokatu ziren, hain zuzen ere, Getxo Arteak 26 eta 33 galdu zuen Santanderren kontra etxean, Barcelona alde handiko emaitza jaso zuen etxean, 17 eta 61 Alcobendasen kontra, Sevillako Zientziasek ere etxean galdu egin zen 22 eta 31 El Salvadorren kontra, Cisnerosek 45 eta 24 irabazi zien Bizkaia Gernikari, eta gaur joko honden Hernani, Sanboi momentuz huts eta huts 11. minutuan, ez baitu lortu hagen artetik pasatzea Albert Milanek zigor kolpea. Eta gaurko beste partidua, Brak Keso Sante Pinares, Ampo Ordizia izango da. Gaur beraz, bi partidu eta gainotzeko guztiak atzo jokatu ziren. Gogora dezagun, lehen jardunaldian, Sanboi 31 eta 10 irabazi zela Barcelonari, eta Hernani galdu egin zuela, ozta, 19 eta 15 han Santanderren, Bazkoren kontra lehen jardunaldian. Bigarren jardunaldian berriz, Sanboik galdu egin zuen Kesosen kontra, 36 eta 14, eta Hernani galdu egin zuen etxean, Landaren, lehen partido Landaren jokatutakoa, 10 eta 29 Cisnerosen kontra. Hirugarren jardunaldian berriz, Bizkaia Gernika 14 eta 11 irabazi zion Hernaniri, eta Sanboik 33 eta 22 irabazi zion igo berria den, aurten berria baita maila honetan, Sevillako Zientzias Cajasol taldearen kontra. Jokoari dagokionez, lehen esan dugun bezala, jadanik 12 minutu bete dira, 13 izango dira laster. Alboko sakea Hernaniren zelaian, erdiko lerrotik, erdiko marratik, 15 metrora. Jokaldia alboko sakea motzean, atera dute Hernaniarre, pixka bat ez ustean harrapatzeko Sanboian, eta lortu dute, neurri batean behinepein, orain eskura jokatu Ireiz Garmendiak luze Anaz Elosegirekin, orain Igor Genua baloiaren jabe da, ongi eutsi dio, galtzeko arriskoa zuelako, eta orain iristen diren Hernaniarrak Uztartze irekira, eskura jokatu dute ezkerraldea, Ireiz Garmendia baloiaren jabe eginda, Uztartze irekia erabaki du, eta Pello Perdez zabaldu du ezkerraldea, jokalarien, aurrelarien orgeauka, Matin Mujikak ostikoz zanko zurruntzea erabaki du, eta ondo gainera, gutxienez metro asko irabaziz, eta orain biztan da, espada kanpo ateratzen, kontraerasoa Sanboianak,
zelai erdiaren marraren pare-parean, eta aitzin pasea adierazi du García Mon epaileak Hernaniren alde. Azkeneko minutu hauetan, nahiko joku orekatua, zelaian erdi parean ari dena jokatzen, eta momentuz behintzat hor baldin da jokua, Hernanik aukera izango du. Hor irudian dakusazu azken jokaldia, eta orain Uztartze geldoa erreka aldetik, El Diario Vasco egunkaria, Zuaz Navar eta Gipuzkoako Diputazioaren Juliaren azpialdean hor nunbait. Sanboianen ordezkoen aurkitxoaren parean. Biratu egin dute Sanboianakoek eta zailtasuna sortu diote Hernaniri, baloia hori jabetzeko atzera doa baloia, galdu ere bai, Sanboianak birreskuratu du baloia, eta jokatzeko moduan dira pentsatzen dut aurrelariekin, eta zigorkolpea Sanboianaren kontra. Ea irudiekin ikus dezakegun, zergatik adierazi duen. Bai, plakatzaile plakatua jokali hori dela da. Edo horregatik adierazi du epaileak. Mikel Perezek Iraitz Garmendiari 10 metroko lerroaren gainean, bi aurrelarigoak burrukan, Matin Collado lortu du baloi ateratzea, baina zailtasun handirekin, eta azkenean Uztartze geldoa adierazi du epaileak, Hernaniren alde, García Mon epaileak. Esan dugu lehen, azkeneko minutu hauetan, hor dirauela erdialdean, irudian errepikatuta ikusten ari da jokaldia, eta ondorioz, agindutako Uztartzea, alegia, ez dela zelaian zandako ireki horietako bat, pilaketa horietako bat. Matin Collado baloiaren jabe, saiatuko da tuneltxoaren erdian sartzen, baina beti ere pixka bat, bere taldearen alde, Hernanien alde, pikin bat, trampa txoa eginez, eta huts eta huts markagailuan lehen ordu laurdena gainditu dugunean. Errepikatu egingo da Uztartzea. Esan dezagun xehetasun batzuk adieraztearen, taldeko Hernaniko garaiena, Mikel Perez dela, 1,82 m. Gaur jokatzen ari diren artean, izan ere, Xabi Garmendia Xabo, min hartuta dago, denbora luzerako, iztarrean min hartu zuelako entrenamentu batean, Xabo Garmendia da garaiena, eta baita pisutxoenare, 1,84 m eta 123 kilo. Berez Lander Meza da pisutxuna, 125 kilo dituelako, gaur hastapenetik hasi den ezker arroina. Eta beste bat aipatzearren, bere garaieragatik, eta pisuagatik Jon Otxotorrena hastapenetik ari da jokatzen, 1,85 eta 101 kilo ditu Jon Otxotorrena, hori beti ere, xehetasun hauek denboraldi hasierako datuak dira. Bi bitartean 18 metrora, Hernaniren seguloretik 18 metrora, Sanboik jarri du alboko sakearen bitartez baloia jokoan, Uztartze laxoa osatu eta bultzak ari dira, honezkero 10 metro inguru irabazi dute Sanboitarrek Uztartze laxo horretan, eta aukera izango dute, edo eskuinetik edo ezkerretik jokatzeko, baina ez, bultzaka, ensegulerroaren gainean daude Sanboikoak eta ensegua, partidako lehen ensegua, Sanboianaren alde, hain zuzen ere, 18. minutuan. Errepikapenan ikusi badugun, baina jokaldi izan da, alboko sake irabazi, bultzaka, Uztartze laxoa osatu ondoren bultzaka, eta aurrelari lortu dute ensegua. Hortaz, alboko sake horrek eragin handia izan du, zen jokalari pisutxoa ditu, indartsuak, eta hori defenditzea ez da erresa izaten, eta hori gertatu da. Hala ere, partiden hasiera da neurri handi batean, orain eguzkia dugu, bero pikin bat egiten du landaren, ea prestakuntza fisikoak ere nola erantzuten dien, Hernaniarrei, orain
jaurtitzeko asmotan, lehen utxe egin du, baina orain Albert Milanek errepikatu egin nahi du jaurtiketa. Ea ba, 20 metroko lerrotik jaurtitako baloia, eta bai, huts eta 7, beraz, Sanboiana aurretik, oker ez banago, ensaioa Pietro Amadeo Moreskik egin du, eta aurreratzea lortu dute kataluniarrek, huts eta 7. Hemen pixkanaka teknika hobetzen ari gara Hernanin, eta Antoni Iraolak manejatzen du pixkat streaming ordenagailuen kontua, eta esaten dit Mikel Garziak lortu duela ensaioa izan ere, berehala gaur egungo teknologiarekin, berehala jakiten da zehazki, zeinek egin duen ensaioa, eta beraz Garziak adierazten digu egin duela ensaioa. Baloia jokoan jarri dut Hernaniarrek, zangoz, ustikoaren bitartez, eta baita Sanboiana baloia lortu ere, eta eskura jokatzen ari dira orain, eskuinaldera, errekaldera, bigarren, hirugarren fasean, Garziak jarri du jokoan. Garziak antolatu jokaldia, Igor Genua jaso du gibelean, baloiari eutsi dio, baina gainean ditu Sanboianako defentsa, gala ere baloia berreskuratzea, eta aurrelarekin sartzea erabaki dute Hernaniarrek. Baloia Matin Collado, eskuinera Mikel Perezek, baina defentsa gainean zeukan, eta ez du lortu hasiera batean, baina ongi eutsi dio baloia Mikel Perezek, ezkerraldean Matin Collado, Igor Genua tartekatu da, baloia ezkerrera pasa, lapurtu egin dute Kataluniarrek baloia, eta García Mon epaileak uztartze geldoa adierazi du zelaiaren erdian, errekaldetik, Kataluniarren alde. Beraz, Juanan, Hector Garziak egin duen ensaioa, ezta? Hala markatu digu ordenagailua, badakizue, partiduan izaten dira, ardura dutenak berehala markatzen dutenak puntua zeinek egin dituzten, eta guretzat, ona beste lanka sartze bat beste egingo bai genuke. Eta marrazainak hemen jartzen digun bezala, guk ez dauzkagu paperetan, baina Roberto Bartolome Gasteiztarra, eta Luis hori epailea da, eta Neitz Morentin da, beste marrazaina. Latz Morentin, ez dira, hauek ondo egiten badute, ez dira garrantzitsua, gaizki egiten badute, orduan izaten da garrantzitsua. 22. minutuan gaude, huts eta 7, Sanboianen alde, eta uztartze horretan, zigor kolpea Hernaniren kontra. Zigor kolpea Hernaniren kontra. Epaileak adierazten du zer izan den, okertu egin dutelako badirudi horregatik izan dela, apropos, eta ondorioz, edo bestela Hernanik altxatu egin duela lehen lerroa, ez dugu oso garbi ikusten errepikapenean, baina, kontua da, Sanboianen alde izan dela uztartze geldo hori, eta gainera oso urrun bota du zangoz baloia, eta baita Hernaniaren zelaiaren 22 metrotik atzerako erdiparean kokatu du baloia, eta gainera alboko sake beraien alde, oso ongi irabazi du Liam Mitchellik, baloia goitikako hori, eta orain aurrerarekin jokatzea erabaki dute, biztan da, lehenbiziko bintzat tarteak egin arte, eskura zabaldu, joko zabaltzea Prat Fruesli, baina ez dute lortu, nahi bezain ongi ateratzea jokalaria eta Hernanik, defentsa ona egin badu ere, beraien aurka, pentsatzen dut Hernaniren kontra, hain zuzen ere, joko zabaltze jokaldi hori, jokaldi horretan, ikustegi badugun, jokoz kanpokoa behar bada, edo han bertan baloia jokoan zen lekuan gertatu da zigor kolpea, eta orain alboko sakea, Sanboianaren alde oso jokaldi arriskutsua izan daiteke, beraiek eskasetan ongi diardutelako, eta gainaren segulo errotik 5 metrora delako,
alboko sake jaurtiketa. Mikel Garziak jarriko du baloia jokoan. Bi Garzia daude talde honetan, Hector Sartzerdia eta Mikel Garzia. Orpokatzailea aztalkaria ongi irabazi dute, orain badakit hernaniarrek behin eta berri saiatuko direla Uztartze-Laxoa antolatuta eta bultzatzen, eta orain ensegulerroaren gainean dira sanboianarrak, eta uste dute eseio egin dutela. Bigarren jokaldia, antzeko bigarren jokaldia sanboianak, eta baita ensegua egin ere, lehen Mikel Garziak egin balin badu lehen ensegua, aurrelarien jokaldi horretan, eta gainera aurrekoaren antzekoa gertatu da, eta laster izango dugu, zehazki, garrantzitsu ez balin. Gero ahaztu egiten zaio, baloia pixka bate jokal taldekidei ongi jarri behar dira, eta noiz edo noiz baloia galtzen du, baina egia esan, etorkizun oparo duen jokalaria Iban Moreira. Eta eskuine galean berriz, beste aldaketa bat, Iñaki Leonete sartu da, Igor Etxeberria erdira pasako zen segurazki, edo horariko da, jokatzen. Eta aldaketaz gain, postu aldaketak ere egin behar ditu Hernanik. Okerezpa gauda, Nartzelosegi Gibelen jarriko da, 15 zenbakiaren lekuan, eskuine galean Iñaki Leonet, ezkerre galean Iban Moreira, Igor Etxeberria, bigarren erdia, Aitor Lukasen ordez sartu da Iñaki Leonet, eta ikus dezagun zeinen ordez sartu den Iñaki Leonet. Ez du ikusten zelaian Igor Genua, ez dakigu min hartu duen edo. Ez, Igor Genua behatziak duen postuan jarri da, Uztartze erdian, eta beraz, Matin Kollabren ordez. Hemen eskuinera jokatzen hori sanboiana, eskuine galetik, marraren parean, sanboianak egin du aldaketetako bat izan da 22 zenbakidun jokalaria, eta harrek baloiari eutsi dio, orain Tinko Amirane Txitsua, Georgiarra, baloiari eutsi, Uztartze iregi eta zigolkopea Hernaniren kontra. Eta behar bada, 10 metroak ez errespetatzeagatik, beste zigolkolpe bat, eta gainera arriskua txartel-horia ateratzeko. Epaileak deitu egin du Hernaniko jokalaria, eta txartel hori atera behar bada zigolkolpea apropos egiteagatik, eta 10 minuturako Kepa Mijangos kanpora. Behar bada 10 metro errespetatzeagatik apropos, behitzat nahita egindako zigolkolpea adierazi du epaileak, eta Kepa Mijangos kanpora 10 minutuz. 14 jokalari, lehen kostatari ginen jokatzen, eta orain bat gutxiago, tuneltxotik, bi aurrelarikoen artean sortzen dut tuneltxo horretatik, pasabidetik esango genuke, eta erori egin dira lehen erroak, baina epaileak ez du adierazi ezer. Hector Garzia, berala jaso nahi zuen baloia, Igor Genua piki bat eutsi dio, eta hor sortu dalako. Liskar txiki bat. Ez dena areagotu. Dena aipatu dizugu, datorren jardunaldian, 5. Hernani Valladoliden jokatu beharko duela, talde zaila El Salvador, Valladolideko azken urte hauetan nagusitasunez ari dena, edo behintzate lehen postuetan, txapelketak ere irabazi ditu. Baina hori, okerrik ezpada, nik daukadan datuen arabera, azaroren 19 jokatuko da, El Salvadorrek Europako lehiaketa duelako. Sanboiana berriz, etxea jokatuko Cisnerosen kontra, hauek denak urriaren 23an, Getxo Barcelona, Alcobendas Braquesos, Ampordicia Ciencias, eta Santander, Independiente Santander, Bizkaia Gernika 23an.
Aizue, eta barazkiak behar dituzuela gaurko bazkaria edo urrengo egunetako bazkariak eta afariak jartzeko, otorduak egiteko, ba, arbiatzu barazkiak dituzue, aukeran, seguru gaude, barazki osasuntsuak eta freskoak erosi ahal izango dituzuela. Esan bezala, Arriatzu barazkiak lantegia. Eta autoekin ere nahi baduzue begiratu, autoa konpondu, autoa erosi, hor duzue autosuezia. Sanboiana berriro erasoan eta erne ensego lerrotik oso gertu diardutelako Kataluniarrek 5 metrorain zuzen orain Uztartzelaxoa osatuta, 7. ensegua hel daiteke, Hernaniarrek hala ere defentsa bultzaka, baina baloia Sanboitarrak Kataluniarra dute, azken momentuan epaileak Hernaniren aldea adierazi du Uztartze geldoa. Bistan da, kirol jarduera askotan bezala, Gipuzkoako Diputazioa Foru Aldundia beti laguntzaile era desberdinetan. Baina kontuan hartu errubian ere, bizitzako edozein arlotan egunero euskaraz mintza, bizi eta euskaraz egin Hernani eta Euskal Herriko leku guztietan. Hernani Igor Genua baloiaren jabe, amaitzear da partida,